Bueno, hasi zaigu grabatzen, ez? Zuen ahotsa guztiek entzungo zaizue. Atzo egin genuen sarrera, elektronikaren atal berri hontara. Ingeniaritza industrial edo, industrial gradu honen atal elegante honena. Potentzia prozesatzeko atal honetan, sarreratxo bat egin genuen. Funtzionalitate ezberdinen arabera sailkapene simple bat egin genuen, batez ere bihurketa motaren arabera, AZ eta DZ kombinazio guzti horiek alde batera eta bestera, teknologiaren arabera zerbait esan genuen, baina hasi gaitezen gauzak argiago ikusten. Ikusi dezagun nola bihurtu dezakegun, AC, sareko gure AC seinale bat, seinale egonkor DZ batea. Nola egin dezakegun hori, lakigun osagaiekin. Bederatzi, bi, AC, DZ bihurketa edo bihurgailua, hau simpleena izan behar da ikusiko duzu, Eta hasi gaitezen honekin orduan. Ideia, sarrerako lehendabiziko eskerreko sistema AC. Demagun, V sarea, jarriko dugu, V sarea uste dut daukazuela, edo VAC, eta helburua da, elektronika bati hemen, resistentzia baliokide batekin hor irudikatuta, RL, hau elikatzea ahalik eta tensio egonkor batekin. Ahalik eta tensio egonkor batekin, naiz eta bera, hau zirkuito bat izan daiteke, zuen proiektuko zirkuito osoa izan daiteke, hor ventiladoren eta arabera intensitate ezberdinak hartzen iturritik. Intensitate horiek aldakorrak izan daitezke, gehiago gutxiago, baina hau egonkorra mantentzea izango zen helburua. Hemendik hasita. Abia puntua, sareko tensioa. Jarri ezagun hemen seinale alternoa. Denboran, milisegundotan, V, eta ikusi ezagun zer egin dezakegun. Periodo batzuk. Hemen txok, V sarea. Eta nola hilegatu daitezke poliki-poliki, hemen gauzak egonkortzen. Lehendabiziko gauza, seinale alternoa, positibo, negatibo. Eta bi puntu edo zein puntu izan daiteke, eta maila bat behar dugu bakarrik. Dakigunarekin, zer egin dezakegu hemen? Kondensadore bat kargatzen badegu nola bait tensio batekin eta horrekin delikatu, bai hortik joan behar da gauza, baina nola kargatu kondensadore hori? Hasi egitezen, dakigune osagaiekin gauzatxoak egiten. Lehendabiziko gauza, hemen positibo, negatibo problema hori, seinale honi, kendu behar diot. Ezagutzen duzuen osagai simplenarekin, ikasi genuenan, diodoarekin, bueltatu gaitezen hemen, konektatu behar ditut hemen azpitik hau, eta hemen diodoa jarri behar dizuet, eta konektatu behar dut hau onutza, osagai bakar batekin, eta ikusi dezagun zer gertatzen den. Honek egiten zuena zen, seinalea arteslea rektifikatu. Azpiperido positiboekin gelditzen ginen. Hau positiboa zenean, atal honetan, positiboa zenean, hau on egon behar zen, eta onutza, ailegatu behar zen, seinale hori ken 0 zazpi. Hori xe irudikatuko dut, bale? Hau izango genuke, egoera simple honetan, azpiperido positibo hori, ken 0,zazpi, eta gero, VI negatiboa denean, diodori moztuta egon behar da, eta hemen 0 volteo mantendu behar ditugu, beraz, sarrerako azpiperido negatiboan, hau 0 izan behar dugu, gero berez positiboan, positiboa izateko, azpiperido positiboa oso antzekoa, hau izango genuke. Oraindik seinale alterno bat, baina bintzat positibo, hau ez da DC seinale bat, 0 eta maksimo horren artean dabil gora eta bera, hau ez du betetzen helburua, oraindik. Baina begira, honi orain jartzen baldin badiogu bakarrik. Osagai hau, esan dugun kondensadore bat, kargatzeko ideiarekin eta behin kargatuta egon da ia bera gaiten hau hornitzeko korrontearekin, hau bera gertatu behar da. Orain honi, seinale honi hemen kondensadore bat jartzen baldin badiogu, seinale hau sartzen baldin bazaia hau gertatu behar da.
Hasieran, sarrerako seinale hau, eta kondensadore horren artean, hau on dagoenean, hemen hasieran, geratzen dagoenean, hemen, beraien artean errestentziarik ez dagoenez, hau kargatu behar da seinale honekin. Hasieran, hemen igazten magea, kondensadorearen seinalea, hemen urdina, jarraitu behar dio seinaleari. Onutzain, maksimora adibidez. Kargatu behar da maksimora. Hau on dagoen bitartean, kondensadore bat konektatuta zuzenean iturrira jarraitu behar dio. Kondensadoreak kargatuta maksimora, eta horrein, sarrerako seinalea hasi da jeisten. Zera jeisten, baina tartean diodo bat. Horrein, hau dako maksimora, hau jeisten hasi zaigu, hau moztu behar zaigu. Moztu behar zaigu. Orduen, onutzaino, daukagu diodoa on, eta kondensadorea kargatzen. Kargatzen. Kargatu zaigu. Baina hemendik aurrera, VI jeisten denean, diodoa off sartu behar zaigu. Diodoa hemen, off sartu behar zaigu. Eta, jode, oraindik tensio negatiboiekin ere bai, off mantendu behar da ratu guzti hortan. Horlaxe, hau izan behar dugu oraintxe. Seinale hau azpitita gorra etortzen den bitartean, horlaxe daukagu. Eta orduene, kondensadore honek elikatu behar du gure subzirkuitoa. Suposatu ezagun hau nahiko ondia dela, honek eskatzen duen intensitatea ez dela oso ondia konparatuta hemen kargatuta daukagun energiarekin. Orduan, egoera honetan dagoen bitartean hau deskargatu behar da poliki-poliki. Horlaxe, hemendik aurrera, deskargatu behar da poliki-poliki. Demagun horlaxe, deskargatzen dela. Onutzaino. Bitartean seinalea berriz ailegatu zaigu onutza. Hemen off. Eta puntu honetan berriz, VI, hau baino altoagoa, berriz intensitatea sartu behar dio kondensadoreari. Hemen gertatu dana, baina orain, hemendik onutza kargatu egin behar du, maksimuraino. Tarte horretan berriz diodo on egon behar da, eta C kargatzen. Hemen C deskargatzen zegoen. RL, karga errestentzia hortatik deskargatzen. Berriz maksimuen berdina, hemen off. Hasi berda deskargatzen. Onutzaino. Bueltan dagoenean seinalea. Berriz on, kargatzen. Onutzaino. On, C kargatzen. Berriz horrelaxe izateko seinalea. Bale. Orden diodo batekin eta kondensadore batekin seinalea alterno honi eragin diogu erlaxeko forma izatea. Rato guztian positibo, eta bueno, pixkate zakarra, kizkurdura batekin, baina orain txoni kondensadore honi balio handiago bat jartzen baldin badiogu, orden kostatu berzaio gehiago deskargatzea, kizkurdura txikiagoa, orden baditu hemen gauzak hobetzen joateko. Hemen grafika guztian jarriko dut hau sarearen seinalea denez, jarri ezagun hemen 20 milisegundo, 20, dena txukuna jartzeratik. 40, 60 milisegundo, 50 marrezti horitakoak, bai. Onutzaino. Bai, kondensadora dago kargatuta hemen, 300 voltiotara, hau behi jisten denean, hemen 300 voltio ditugu, hau baino gehiago direnez, off. Seinalearen forma horrek eragiten du moztea. Eta hortik aurrera, ja, hau daukagu horrelaxe. Eta honek elikatzen, kondensadorea elikatzen erresistentzia. Denbora hau, gutxi gora bera, 20 milisegundo hauen artean, kondensadorea deskargatzen egon behar da. Eta zenbaki horiek egin behar ditugu. Kizkurdura hau kalkulatzeko, edo zenbat jaisten den kalkulatzeko. Eta formula hauek txek dituzue oharretan, kondensadore baten kapazitatea kalkulatzeko zein jarri, eta erlazionatzeko tensio erorketa honekin. Da, sartzen diogun kargak, eragiten du hemen tensio bat, eta berain arteko erlazioa izan behar da kapazitatea. Karga kopuru berdinak tensio gehiago sortzen baldin badutu, kapazitate gutxiago. Gauza da, karga hori hurbilketa batekin behar dugu karga hori kalkulatzeko, denbora honetan, zeren ikusiten duzen bezala, agertu da zerbait. Zer? Nun zegoen?
Sal la cámara y aplaude. Cámara y aplaude. No hay... Venga. Pozten naiz, joder. Bai. Vale? Orduan, erlazionatu dezagun, denbora horretan, 20 milisegundo horietan gutxi gora bera, zenbat jisten den tensioa. Kalkulatu dezakegu karga hau zenbaten, bueno, hurbilketa bat egin dezakegu. Intensitatea, baldin badakigu, hemen dagoen intensitatea baldin badakigu, karga, ailegatzen den karga izan berda, intensitatea, bider denbora. Amper zati segundo, bider denbora, dituko diot, bider denbora. Eta denbora gutxi gora bera hurbildu behar dugu periodo batekin. Naiz eta ez izan periodo osoa hurbilketa egin izakegu gutxi gora bera, 20 milisegundo, zati, eta karga aldaketa horrek, edo bai aldaketa horrek, egoera honetan, sistema honetan, eragiten ari den tensio aldaketa, hauxe, kizkurdura tensioa esan behar diagu. Rizado, tensión de rizado, V kizkurdura, euskeraz jarriko dut, tensión de rizado, ingeles ez dut gogoratzen. Orduen tensio aldaketa hau izango zen gure sistema honetan, V kizkurdura, eta hemen erlazionatu ditzakegu, ez dakit, diseinatzerakoan nahi dugun kizkurdura handia edo txikia, kapazitatearekin. Io dago lotuta karga honekin, eta hemen finkatzen ari garen ez tensioa hurbildu dezagun ere bai hemen intensitate hori, VDC zati RL. Nahiz eta aldatzen joan pixkatxo bat, VDC, diseinatzerakoan nahi dugun tensioa, 5, 10, 8, 6, VDC zati RL, bider periodo bat, zati onartu dezakegun kizkurdura amplitude oso hori, erlazionatuta dago kapazitatearekin. Hau txikia nahi badegu izatean, kapazitatea handiagoa. Pasa nahi aurrixe. Dio da hau dagoenean, kapazitatea handia baldin bada, kostatu behar zaio gehiago jaistea, kizkurdura txikiagoa. Hau izango zen erlazioa. Eta periodo 20 milisegundo. Vale. Hauek kopiatu dituzu ez da? Leku hau erabili behar dut. Hau ez zabatu ezaket. Hemen jarriko ditu. Ben off, deskargatzen. Ben on, kargatzen. Off, deskargatzen. On, kargatzen. Off, deskargatzen. Vale. Zen, hemen nahi dut, irudikatzea honein, intensitatearen maila. Egoera honetan, zirkuito honetan. Intensitatea. Batez ere, kondensadorea jasotzen dagoen intensitatea, izan behar dela, sareak ematen ari dena. Venga. Kito. Azpirago. Positiboa izan behar delako. Orduen, hasieran zerotik hasten garen ez, kondensadorea eskargatuta dagoenez, eta zeharo kargatzen denez, intensitatearen forma horrelaxeko zerbait izan behar da, piko handi bat, eta horrelaxeko forma izango du, kondensadorearen kargaren betiko forma, esponentziala. Gero hemen, off dagoen bitartean sareak ez du ematen, eta berriz, on sartzen denean zati honetan berriz kargatzen dago. Deskargatu den zati txiki hori berrizetak kargatzen da, antzeko forma batekin, berriz hemen kargatzeko. Eta hurrengoan ere, horrelaxeko zerbait izango nuke. Intensitate pikoak, sareak ematen, denak positiboak. Eta hemen, esan behar dizuet, esaldi bat, nik ezagutzen ez, ulertzen ez dudana, zen, gauza hauek, nik teleko ikasen duen da gauza hauek ez ditu ikasi, baina badirudi sareari eskatzea
karga pikoak denak positiboak, osea, intensitate zeharo asimetrikoa eskartzea ez da bat ere ona, zeren distribuzio transformadoreen nukleo magnetikoak asetu daitezke. Ez apuntatu. Baina oso egoera txarra omen da, zeren horrelatxe mantentzen badegu, utzi dezake funtzionatzea zemengo sistemak. Vale? Orduan, ideia simplea, bagabiltza hemen tensio alterno bat positiboa mantentzen, nahitzak izkurdura izan, kontrolatu dezakegula kondensadore handiekin, baina izkurdura hori baino okerrago dene beste zogarria bizi izan behar da. Vale, orduen, hau, ados baina. Honi, uin erdiko arteslea esaten zaio, konfigurazio honi. Uin erdiko rectificador de media onda. Uin erdiko arteslea, zeren beste erdiaztu egiten. Uin erdiko arteslea, rectificador de media onda. Hori izango zen atal honen izenburua eta zergatia. Beste izenburu bat, gorde behar dut. Hau erdia bat dimada, pues honena osoa izan behar da, baina bueno. Begira, zirkuitan marraztu behar dut. Diodoekin aritu gara, transistorea babesten, diodoekin aritu gara gauzak mugatzen proiektuan, beste aplikazio batzuk izan ditugu, bueno, orain diodoa hemen dabile seinale batez zuzentzen, zierako funtzionalitate tontori, intensitatea pasatzen ustea edo ez, bueno, sortzen nahi dira gauza interesgarriak. Begira, zarea. V-sarea. Diodo bat beharren, erabili behar ditut hauek, horrentxe. Bat. Bi. Hiru. Eta lau. De bat. De bi. De hiru. De lau. Konektatu behar ditut horrelaxe, azpitik onutza, eta RL karga hori hementxe. RL. Berritzen ben, helburua, tensio egonkorra oraindik ez, baina tensio DC bat izatea, izan behar da berriz. Eta konektatu behar dugu sarearen mutur hau onutza. Eta beste hau, onutza. Diodo zubi osoa. Bai, diodo zubi osoa. Hoxe izango zen, diodo zubi osoa uste dela. Bai, konfigurazio, diodo zubi osoa. Diodo, puente de diodos. Diodo zubia. Egia esan ez duko goratzen, bera. Ez dut apuntatu eta diodo zubia. Uin osoko bihurgailua. Jarri behar dut berriz dugu besarea hemen. Eta ikusi dezagun zer gertatzen den hemen. Elegante hemen pasatzen dena. T, milisegundotan. V, venga. V-sarea. Eta kolore pare bat. Berriz. Bueno, eta zuzenean marraztu behar dut gertatu behar dena, ez dugu gehiago aztertu behar. Hau, edozein zalantza baldin baduzue, LT-Spiceekin simulatzen baduzue, joan zaitezkete ulertzen gauzako ondo. Momentu batean egiten dago LT-Spiceen, seno bat sartu, eta ikusi hau noiz dagoen, eta ikusi dezakezu gauzak. Zuk ulertzeko. Gauza da hauxe. Azpi periodo positiboan, seinale hau positiboa den bitartean, intensitateak bidea hartu behar du. Hau positiboa den bitartean, begira. Ailegatu behar da nuntza. Hau positiboa denez, hau ipurditi sartzen zaio.
hau hemendik. Intensitate hau ezin da etorri hemendik, beraz, arutza dua. Hemendik pasatu behar zaio. Nola bide honekin. Beraz, plus, minus, horra xeruri behar zaio. Gero, hemendik etortzen denean, ailegatzen da onutza. Diodal bipur diti. Hau ere bai, baina honen muturra, tensio altura, beraz hau off, eta hau negatibora, hemendik etorri behar da, eta bide hau egin behar du. Bidean, bideo zerkatzen du intensitatea, beraz, 1,4 voltio hori behar dira. Orduan, RL-en izan behar dugun tensioa, polarizazio horrekin hartuta, hau izan behar da. Hau bera, txikixo, 1,4 voltio horita, minus 1,4 voltio gutxiagorekin, baina hau izan behar dugu, azpi periodo positiboan. Azpi periodo negatiboan orain. Hau alderantziz dagoenean, hemen baino tensio gehiago. Hemengo tensioa hau baino altuagoa. Hemengo tensioa hau baino altuagoa. Orduan, intensitatearen bideak, hemendik hasiko naiz. Ia, hau, etorri behar da hemendik. Hau muturrez. Hau... bueno, hemen ez dago konektatuta. Hau muturrez, hemendik ez da etorri behar. Onutza hilegatu behar da, hau muturrez nada. Hau ipurditik hemendik etorri behar zaio. Onutza hilegatu behar da, baina hau bajuagoa, hau altuagoa. Eta bide hau jarraitu behar du. Horrela etorri behar da. Eta berriz, erresistentziari horrela sartu behar zaio. Goitik polarizazio honekin. Tak, tak. Osa, naiz da, azpi periodo negatiboan izan, intensitatearen bidea goiti bera da. Eta bultako bidea egin behar du, hemendik etorrita, hemendik sartuta, hau altuago da, altua zan, erori da, hemendik ezin da, eta hemendik du buelta. Elet espaizien konfirmatu ezakeze, gauza guztia hauen. Eta horrein berriz emarraztu behar dut hemen, VDC, erresistenzian daukagun tensioa begiratzea. Naiz azpi periodoa negatiboa izan, intensitatea berriz goitik sartzen zaio. Beraz hemen dagoen tensioa, honen berdina, baina positibo. Hola xen. Seinale berdina da, naiz bi kolorekin marraztu, baina hori xe daukagu, orain, rektifikatuta, baina periodo bakoitzan bi piko horiek positiboa ditugu. Horregatiko ni izaten zaio, win osoko rectificador de onda completa. Artezlea. Vale, jarri ditzagun hemen igual ze diodo dauden gidatzen, hemen daude urdina, azpi periodo positiboan zeuden D bat eta D lau. D bat, D lau, on. Bestean daude D iru eta D bi. D iru, D bi, on. Bai, minus 1,4 konparatuta maksimoarekin. Igual, altuixo atera zait, baina bai. Igual, honen berdina izango zen. Eta honi berriz jarri behar diagu kondensadorea, zeren orain bagabitza aprobetxatzen win osoa, positiboan eta negatibak. Hemen potentzia ikuspegitik hau ez gabitza erabiltzen, baina hemen bai. Eta honen jarri behar dugu kondensadorea. Gertatzeko hemen gertatzen den gauza berdina. Orain txoni konfigurazio honi hemen kondensadore bat jartzen bari dugu. Jode, Marko, dios, ondo gozaldu dut. Kondensadore bat jartzen baldin bari dugu, hau beratatu behar da. Berriz,
Hemen hasi behar zaigu kargatzen, maskimora. Gero dido guzti horiek moztu behar dira. Hemen ja analizia konplexuago izango zen, nik ere hori ez dut bukatu ikusteaz. Baina, UBI hori injisten denean, hau kargatuta dagoenean, diodo guztiak moztuta daude. Hau erori behar da, onutzaino. Denbora herria erori behar da, ez denbora periodoza, baizik eta periodo erdia, gutxi gora bera. Berriz kargatzeko, hemen hauek on sartuko ziren. Eta egoera hau izan behar dugu, aurreko antzekoa. Baina periodo osoa erabiliz eta bakarrik kondensadora deskargatuz periodo erdia. VDC. Eta hemen VDC hau izango zen. Kasu honetan, kondensadoraren erlazioa egiten badugu formula hori, hemen jarri dut. Karga zati eragiten duten tensioa, hori da gure kondensadorea, orain karga, esan diogu ez da, IO, demagun, intensitate honi IO esaten digula berriz, edo IL edo IDC igual ez, zeren VDC, hau nahi dugu mantentzeak konstantea. Intensitatea, zirkuitak eskatzen duena. Ikusi duzu zuen proiektuan ventiladoreak martxan daudenean, txartel horrek intensitatea euskatu behar dizue, geldirik dagoenean gutxiago, hori bai, 15 voltio konstanteak nahi ditugu. Baina, segun zer gertatzen nahi den hor, ateak zabaltzen baldin ditugu, intensitate gehiago, ventiladore gehiago sartzeko. Vale. IO bider T, zati bi, orain dige periodo erdia, horregatik kondensadore bestearen erdia izan daiteke. Zati nahi dugun kizkurdura, V kizkurdura. Kizkurdura orain, hau izango zen txikiagoa. Kizkurdura. Eta jartzen badegu VDC zati RL, gutxi gora bera urbilketa hau izateko, ideia bat izateko, dimensionatzeko gure kondensadorea, egoera hontan gaude. Ariketa bat izan daiteke. Sarrerako tensio alterno ez dakize amplitudearekin, nahi badegu kizkurdura 1/5 baino txikiago izatea, ze kondensadore behar dugu, holako xeko gauzak galdetu zakegu. Eta begiratzen badegu intensitatea, ze intensitatea askatzen ari garen, berrogei, begiratzen badegu ze intensitatea gabiltzan eskatzen zareari, hasierako karga, bale, positiboa, gero hau, hemen azpi periodo negatiboan zareari intensitatea euskatu behar digu, negatiboa, hemen positiboa, hemen negatiboa, hemen positiboa, horrelaxe aritu behar kondensadorea kargatzen, zareari eskatzen intensitatea kargatzeko kondensadorea. Intensitateen ikuspegitik batez besteko baliaz 0. Hau oso ona omen da. Elikadura sistema hauentzat. Orduen, asko hobeto. Eta horrelaxe erabiltzen dira. Lortu dugu, lau diodo eta kondensadore batekin, tensio positibo bat izatea, kiskurduna batekin, baina lortu dugu. Eta ZDZ bihurketa hauek egiteko, hoxe da gehiena gabitzen dela. Uste dut, ez beste aukerarik dago. Baina problema hau daukagu, jode, hau ez da oso egonkorra. Eta guk nahi dugu gauzak elikatzea oso egonkor. Oso egonkor. 5 voltio. Kizkurdura gabe, edo aldaketari gabe. Bale. Guazen orain, DC hartzen duen bihurgailu bat, zakarra, eta berriz DC ematen diguna, baina egonkorrago. Fasi garen ez osagai simple hauekin diodoketek kondensadoreak hemen linealak eta komutatuak ditugu aukerak, jarritu behar dugu linealakin
gauzak aztertzen, komutatuak urrengo asterako gozteko. Orduan, saiatu gaitezen, urrengo urratsan, hau, txukunago jartzen, edo zer egintzak egun ikusten. Bale, bederatzi iru, deze, bihurgailu lineala. Bederatzi iru, esan, edo zen gauza ikusten baduzu, Bederatzi iru, deze, sarrera izan berdela. Hori, justo, bueno, deze linealak. Linealak esan nahi du, erabiltzea orain arte ezagutzen duzuen osagai elektronikoak. Batez ere transistorea. Aktibo, lineala, modu linealean, kondensadoren bat, zenerren bat, linealak, horregatik esaten zaio. Linealak. Hauen ezaugarria zen ez direla oso errendimendu txarra zeukaten, baina sinpleak egiteko. Eta ulertzeko. Helburua, zen bururi jarri diot. Bai, helburua izango zen. Aurrekoan ACDC zenez, sarrerako iturria AC zen, honen helburua da. Hemen DC bat izatea, irudikatu berdegula bateriaren simboloarekin. Eta VDC, DC utzi behar dudan ez hemen eskubira, VE. Ogarretan gehiena agertzen zaizuena da. VE, da bia puntua, baina VE hau, xakarra, kiskurdunarekin edo, izan daiteke VE hau, izan daiteke, amiko hau tupadare, izan daiteke. Egitxoen, ikusten dute, hemen azpian nahi du jartzea, denbora, tensioa. VE izan daiteke, hauxe, kizkurdunarekin seinale bat, kizkurdura batekin, V kizkurdura, DC da, baina zakarra, edo bateria bat, denborarekin edo deskargatzen den bitartean tentsio hori jaisten zaiona. Edo izan daiteke, denboran, hau V, aukera bat, edo izan daiteke bateria bat, hasieran ematen digula, kargatuta dagoenean tentsio altuago bat, eta gero denborarekin, ebaten zaigu jaisten, eta azkeneako, blup! Orduen, joder, ratu guztian jaisten dago. Hemen ere, Dios, hau ez da kizkurdura, baina kizkurdura tarte horretan egon daiteke, eta aldakorra, oza, tensio fijo bat ez da. Denborarekin, ez dakit, 12 voltio, hemen 12,5, 12,3, eta helburua berriz, berriz, karga bat, RL, VDC, egonkor batekin elikatzea. Io, intensitate aldakorra. Katu dezake honek intensitate gehiago, gutxiago, eta ratu guztian, naiz eta honek intensitate asko ezkatzen egon edo gutxiago, hau egonkorra. Hoixe da helburua. Helburua da, egoera txarrau, ontan bihurtzea, VDC, izan behar dela. Hau, baina majuagoa, klaro, logikamente. Baina, super egonkorra. Hoixe da helburua. V, bi adibide. Horren, hau bloke bezala sartu behar dut, zeren aparte marraztu behar dut, bale? DC egoera bat, hau lortzeko. Hau, helburua lortzeko. Osagai normalekin. Ia, zer egin dezakegun dakigunarekin. Lehen soluzioa, hemen ere, bi soluzio, aurreko kasuan bezala. Lehen da bizikoa gauzak ulertzeko, baina ez oso ona, eta bigarrena hobeagoa. Lehen soluzioa, dakigunarekin. Hasieran VE. Aldakorra. Eta igual ja, jarriko dut hemen zenbaki batzuk adibide bezala egiteko. Bai, demagun VE hau, kizkurdura dela data, edo eta deskargatzen delako, 15 eta 20 artean egon daitekela. Adibidez, 15 eta 20. 15 eta 20 arteko edo zin balio, tensio balio izan dezakela. Kizkurdura dela data, edo deskargatzen delako.
Osa, ez da balio zer bat. Eta nahi dugu, gure karga, bueno, bai, karga. Bai. Eta nahi dugu, gure karga elikatzea VDC, hemen. Adibidez, 5 voltio egonkorrak. Eta hemen, irudikatzeko honek eskatzen ari dela intensitatez berdinak, karga resistentzia bat bezala, hau irudikatu behar dut honein intensitate iturri bat bezala. Horrela xe. Emagun, zirkuito baliokide bezala, gure zirkuito hori irudikatzeko, jartzen dugula intensitate iturri bat. Io, hor dabil lanean, zuen txartela bezala, eta ikusi dugu honek eskatu dezakela, bere lan tartean, eskatu dezakela 0 amper eta 1,5 amper arteko edozein balio. Orduan, egoera aldakorra hauetan, saiatu berko hau, 5a mantentzea. Hau da helburua. Vale, venga. Nola mantendu ezakegun tensioa finkoa, ez dagutzen ditugun osagaiekin. Zener bat jarri behar dut. Zener bat erabili behar dut, 5 voltiko zener bat, eta polarizatu behar dut. Osa, zener bat. Tan simple como esto. Zener bat polarizatu behar dut erresistentzia batekin, eta tensio finko hori erabili behar dut, hau elikatzeko. Eta honek funtzionatu behar du. Funtzionatu behar du. Hemen egon behar diren intensitate tarte ezberdinetan, bueno, hau zenerra buena baldin bada, pues, 5 voltio hori mantendu behar ditugu, aldaketa txoren batzuk egingo dira, baina ez horren handia konparatuta hauekin. Osa, hau, 15 voltio denean, hemen 5 voltio izanarko ditugu. Hau, 20 denean, 5 voltio. Honek 0 amper eskatzen dutenean, 5 voltio. 1,5 eskatzen duenean bai, 5 voltio. Rato guztian zener egon beharko geha. Bale, hasi gaitezen hemen gauzak pentsatzen eta diseinatzen. Hemen pentsatu beharko dugun gauza zer da? Honen VZ, oso argia dela, CDVZ behar dugun, 5 voltio izan behar dela, eta erresistentzia hau. Hasi gaitezen, gauza horiek pentsatzen. Osa, gauza bakoitza, simplea eta erraxa, pentsatzeko. Baina, bueno, kombinazio asko daudenez, nahastu gaitezke. Ia, hasi gaitezen hau diseinatzen. Ze diodo zener behar dugu? CVZ? Pues 5 voltioko zener beharko genuke. Eta bigarren diseinu garrantzitsua da zer resistentzia behar dugu hemen. Zer resistentzia behar dugu hemen, hau polarizatzeko baldintza hauetan. Hemen datozte ariketetan galditu behar ditugun gauzak, zuek pentsatu beharko duzuen gauzak. A ber, sistema honetan, egoera guztietan, diodoa egon beharko da zer. Zener egoteko, izeta horrelaxe jarri behar diot. Ide horrela hartzen dugu beti, baina izeta jarri behar diot horrelaxe positibo. Hemendik intensitate pasatu beharko da. Osa, hau zener egoteko beti, izeta bat izan beharko dugu hor. Hau zener egoteko. Orduan zer gertatu daiteke hemen. Erresistentzia oso handia baldin bada, hemendik datorren intensitatea txikia. Honek eskatzen badu maximoa, txiki horri kentzen diozu maximoa, eta igual honutza ez da hilegatzen. Hau, oso txikia baldin bada, intensitateo super handia. Eta honek nahiz eta asko edo gutxi eskatu, haurutza joango da zerbait, baina bestineko honutza eta erre dezakegu. Osa, txikia baldin bada, gehiegi. Haundiegia baldin bada, hau zen ez dagoen behar. Intensitaterik ez dugu izan behar. Orduen, egoera okerrena izan behar da, konfirmatzea intensitateu hau dela. Eta egoera okerrenean intensitate ikuspegitik, egoera okerrena zenerraren intensitatea txikia izateko, egoera okerrena zenerraren intensitatea txikia izateko, eta hemen ez dago gauzak matematikoki egiteko, hemen erabili beharko duzu,
amonaren intuizioa. Intensitateen ikuspegitik zein da egoera okerrena? Iturri honek tensio altua izatea edo tensio bajua. Noiz izan behar dugu intensitateak txikiagoak? Tensio asko daukagunean edo gutxi? Hori da. Egoera okerrena, tarte honen ikuspegitik horixe. V min izatea. 15. Adibide honetan. Eta gero, hemen, Kirchhoff. Horatazue Gustavo Kirchhoff. Hemen daukagu intensitate bat. Eta honentzat, hau, egoera okerrena hau txikiago izateko, noiz izan behar da, honek gutxi eskatzen duenean edo asko eskatzen duenean. Gutxi kentzen duenean, zen intensitatea horra esaterri behar da, IR, hau altuago da, hau txikiagoa, hori bai. Intensitate hau txikia izateko zein da egoera okerrena. Honek gutxi eskatzen duenean, osea gutxi kentzen duenean honi edo asko kentzen badio, bai. Egoera okerrena, io ikuspegitik da, io max denean. Horixe da. Orduan, muga horretan diseinatu beharko dugu, erresistentzia hau dela maximoa. Handiago baldin bada, egon daiteke momentu bat, 15. Eta 15 daukagunean intensitatea ez dela nahikoa izan behar. Orduan, balio horiekin kalkulatu dezagun Rmax. Rato guztian, zen egon beharko da. Beraz, Rmax izan behar da. Hau, esan duguna minimoa, VE min, gen tensio hau beti zener 5 voltio, VZ, zati intensitate hau maksimoa denean, hemendik 1,5 tertzen dinan eta den arutza doanean hor gaude mugan-mugan. Hor gaude mugan-mugan, zati io max. Rmax. Eta hemen, balia hauekin ateratzen da 6,7 ohmio. Orduan begira. Erresistentzia horrekin, hau baldin bada 15. Eta hau baldin bada 1,5, hemendik datozte 1,5 amper. Osa, mugan gaude, 1,5, eta denak garutzaren behar dira. Horregatik, diseinatzerakoan irizpide bezala hartu behar dugu erresistentzia honen balio txikiago bat. Irizpide bezala hartu behar dugu erre 1,80. 0,9 bider Rmax, berdin 6 ohmio. Vale. Hemen gutxienez izateko, hau gehi zertxo bat gehiago, sobratzen den intensitate hori hau zener sartzeko. Zemakitxo bat gehiago. Zer gehiago eskatu dezakegu, zirkuito simple honetan. Tarteak daude eta potentzia elektronikan gabiltza, potentzia alde batetik bestera pasatzen. Orduan kalkulatu ditzagun potentziaren batzuk. Kalkulatu ditzakegu, potentzia. Sarrerako iturriak, sistema honek, potentzia ikuspegitik ze kalkulo egin ditzakegu. Potentzia, sarrerako egoera eta tarte ezberdin hauetan, sarrerako iturri horik zein da bere potentzia maksimoa? Osa, noiz dago potentzia maksimoa ematen zirkuito honi? Noiz izan behar da? Begira, tensioa maksimoa denean, argi dago ez, tensio maksimoa, potentzia gehiago, bider zer? Zein intensitate dago hau ematen? Bera, hau finkatu dugu, hau finkatuta dago, intensitatea ere finkatuta dago. Ben gauzak aldaltzen nahi dira, hemengo intensitatea IR finkatuta dago. Bider IR da. Hau bera, VEmax, oza, VEmax, ken VZ, hogei, ken VZ, zati R. Hau da intensitatea. Eta hau atera zait, adibidez, 50 batio.
Eta minimoa noiz? Tensio minimoa daukanean, V min, bider, pues intensitatea, VE min ken VZ, zati R. Hoi da? Osa, tensio minimoa ematen duenean, eta intensitatea urraxe, eta hau atera zait, 25 batio. Eta zenbat ailegatzen zaio beste iturrira. Hori kalkulatu ditzagun zenbakiak. PO max, PO. Hemen ze potentzia daukagu, maksimoa. Aprobetxatzen. Hau finkatuta daukagu. VDC, bider maksimo. VDC, bider, IO max. Berdin, 7,5 batio. Eta PO min, hau tontakia bada, honek intensitaterik ez badu eskatzen, pues 0. 0 batio. Baina, bueno, da erakusteko, bihurgailu lineal hauek lortzen duten tensioa pasatzea konparatuta ematen duenarekin oso efizienteak ez direla. Ikusteko. Eta beste bi kalkulo eta atxeden egiten dugu. Begira, kuriosoa izan behar da hemen, egoera honetan, kalkulatu behar dut, minimo eta maksimo guzti hauetan, hemen daukagun intensitatea. Zen erran daukagun intensitatea, zeren, klaro, hau bere dimensionatu beharko dugu. Zen erratu behar dugu. VZ eta bost duena, baina ze potentziakoa. Behar dugu jakitea. Zen erretik daukagun IZ min. Zein da IZ min? Hemen di pasatzen den intensitate minimoa. Zein da, nola kalkulatu dut? Bai. Egoera aukerrenean, IZ minimoa da. Hau minimoa daukagunean, oza, hemendik minimoa atortzen denean, hau minimoa denean, ken maksimo hau. Hoxe izango da. Osea, hau 15 denean, ken VZ, zati R, oida, goitik datorren intensitatea, kentzen baldin badiogu zirkuituako eskatzen duen maksimoa, IO max. Hauxe da, zen erretik pasatu behar den intensitate minimoa egoera honetan. 0,17 amper. Intensitate hori da, hartu dugulako resistentzia txikixo, 6,7 izango balitze resistentzia bizero izango zen. Eta maksimoa, ze intensitate maksimoa daukagu, klar, dimensionatzeko, aukeratzeko. Goazen, maksimoa hau denean 20, oza, mendik datorrenean 20 voltio horiek eragiten duten tensioa, V max 20, ken bost, zati R, finkatuta, eta orain, sistema hau, baldin badago eskatzen 0 amper, guztia mendik dator. Egoera okerrena, ikuspegiti urtik, ken 0, 2,3 amper. Ja. Ideia hona oso ondo funtzionatu du, behar dugu zener potolo potentzia zener bat erabiltzea. Orduen, urrengo orduan ikusiko dugu bigarren soluzioan hau nola saiestu dezakegun. Jarraitu behar dugu zener erabiltzen egonkortzeko, baina polarizatu behar dugu intensitate bajoagokin, bale? Zentxo bat.